650 usuil bizi proiektu osatu genuen, parte hartze prozesu baten bidez eta Jon Maiaren laguntzarekin. Proiektu honen helburua da kultura, euskara eta herri identitatea sustatuz herriko ekonomiari bultzada ematea. Turismo eredu berritzaile bat osatu dugu gure balore eta ondarean oinarrituta. Usurbilbizin hainbat eragile gabiltza lanean, eta denen artean misio bat ezarri dugu. 2030erako Usurbil bisitarien 30%ak usuliko komunitate zaintzailea, euskal arte garaikidea, ondare kulturala eta ekologikoa ardatz duen gizarte eraldaketa ezagutu eta bisitatu dezala lortzea. Iratxek izan bezala, legealdi honetan saiatuko gara 650 Usurbil bizi proiektua gehiago zehazten, baita ere proiektuak elkarlanean sustatzen eta hortarako espazioak sortzen, herriko eragileekin, herritarrekin, hainbat proiektu aurrera eman izateko. Orduan motxian botako ditut pixkat, martxoan nahi du jarri 650 lotutako zenbait proiektu martxan, eta beste egin bat ere buruan ditugu, baina bain pixkat martxan jartzeko buruan dazkagunak dira alde batetik memoria historikoaren Usurbil, nola ez Usurbil 1926 elkartearekin elkarlanean, ideia da Arnatzako lubakitarako ibilbide osatzea eta 36ko gerrak herrin izan zuen eragina erakutsiko duen ibilbide bat osatzea. Bestalde, Usurbilen zaintzan bueltan ematen nahi dian aurrera pausuak zer esan handia eman dute inguruan ebai eta interesa badago pixkat ezagutzeko Usurbilen zertan gabiltzan eta hori ikusita 650 ere kokatu dugu hilean behin bisitatxo bat antolatzeko eta Usurbilen zaintzaren bueltan sortuan ekosistema eta proiektua azaldu ahal izateko Euskal Herrian interesa duten beste herritako partaide batzuei. Berdin zero zabor Usurbilekin erakusteko asmoa dago baita ere. Hortaz aparte, ondarearen Usurbil, Elizaren ondarea ezagutzea emateko, Elizakin ere hitzarmen bat osatu nahian eta 650 kokatzen baita ere. 650 Usurbil bizintzako APP bat martxan jartzeko asmotan gabiltza eta proiektu zehatzekin maituz, Albaolakin ere lankietzan gabiltza herrioaren Usurbil garatzeko eta auzo elkartekin elkarlanean egiteko. Eta bertan, herrioaz gozatzeko, herrioaren ondarea eta historia transmititzeko, proiektuak martxan jartzea da ideia. Eta hau edia pixkat 650ekin buruan ditugun proiektu zehatzak, beste hainbat ere bazkagu, eta zenbat, aitako zenbat martxan jartzeko eta aurre egiteko gainean.